Maskatu nau nikasten. Zertan ari nintzen? Aurpegia maskaria bat jartzeko puntuan nengoen. Izei eurean, ez dina molestatuko. Vale. Maskarilla, eh? Ja. Ezago bakarrik. Ba, eh? Horregatik dauguan kamiseta alderantziz. Arrapatu haut, ezago bakarrik. Bueno, vale, pues sí, estoy con alguien. Así que venga. Aide. Vale, vale, baina ez lehan presentatuko. Aide, ez duzu zagutzen, aide. Ta guapoa dun. Alasne, agur. Venga. Vale, vale, baina bihar dena kontatu barri da. Agur, sí? Zekin hautsi dina. Gainatu egin nahi. Gezurra izan nun dena. Tanit tuntuna izan nahi. Iesa iztuntuna. Batzuetan ironetik ateratzen nahi. Baina eskerrik asko. Bara, hauen ninen espero. Azekin jat, enaiz zela soberan ondo portatu irekin. Borde xamarra izan nahi. Xamarra bakarrik. Bueno, oso bordea. Pasatu egin nahi. Markatuko didan. Ik ze uste. Ala ere, ikere barkamen askatu barko uke. Nik? Zergatik. Hain perfektua izateagatik. Fatima barkatu baina nahi gabe. Opa. Barkatu. Hauek, neriak ditu. Sentitzen dut, elas. Oa pikutara. Ze. Norbaiten zain. Buena. Maili dezain bago, ez du gehiago itxaron behar. Ni nau, Maili. Ze? I? Baina, baina, eh? Nirekin jolasean ibiliaiz. Jode. Oa popatik hartzera. Ez du nun kasartzea. Alderantziz, kriston suertea du. Benetan, etzen gezkiru ditzen. Ez, keba. Ara ere, odei baino usartago izan duen. Bai, hori egia duen. Zorion txu izatea merezi duzu. Niri eman ditina, ziur nagon. Ez ba, ik iriki dukatea eta giltzakin itxi du gero. Neri ez didak ez ere eman. Ijak ingo du nun utzi dituan. Joder, hostia! Benga guazen, berdintziok. Zini jagu, atea giltzaz itxi dinat. Barruan harrapatuko gaitizten. Bueno, batea behartuko diagu. Zini jagu, atea behartzen badugu lapurrik giltzaz utela jakingo diten. Eta ondori horretara iristen badira gureak egin din. Joder, arriskutxo egia du, bale. Zergatik egin nian kasu. Normala zuan gaizki ateratzea. Hemen giltzak. Non? Ik utzitako tokian. Nik ez. Euk utzi dituk. Horrendik horrela. Aperitiboak atera gabe. Gozak amoratzen nago. Hiri bat ere jango nuke. Bueno, adarrak ez. Edaten ibili aiz. Baizea, nik ez dinat edaten. Ez zaukan atadinik. Eta dinik ez daukanak, ez din edaten. Ez duna dinik ez, baina edaten ibiliaiz eta egunik okerren aukeratu dun. Utzi bakean, bale? Dutxatu adi! Aitak eta amak ikusi baino lehen! Nora izin niri ezer esateko? Alazne, dutxatu. Nahi baduzu nik lehortuko izut ilea. Bueno, ia lehortzen bai azu, bale. Ta hila asai, ez duina eta munaren afaria izorratuko. Ura, ura nahi dut. Lazala zen modu zaude. Ura mesedez.
berriro etorriko da erizaina. Utzi. Ez ukitu. Zuk ere baztertu behar nauzu. Botak egin dut ambulantzian. Eta ia zikin-zikina daukat. Desastre bat egin da nago. Ez ukitu. Hori gutxiena da alazne. Usteko bakean. Ez du haxo lainia zikina duzunala ez. Besarkatu nahi zen jut. Ez ukitu. Kriston notxa sentitzen dut egin dudanagatik. Barkatu abisatu ez izana baina, auto istripua izan diagu amak eta biok eta... Ingresatuta gaudek. Ama oso larri. Ingresatuta? Non, orantxe joango naun. Ez mesedez, ziat egoeranetan ezagutzerik nahi.